Internet eta seguridadean ganean egingo dugu berba datozen minutuetan, guztiok erabiltzen dugu internet, geroago eta din txikerragoan hasten gara edo hasten dira gazteak eta nerabeak internet erabiltzen eta horrek arrisku batzuk daukaz dudabarik. Sarritan aipatzen dugu seguridadea behar dela eta hori dela eta Basque Cybersecurity Centerrera joko dugu, zebertatik ekimen martxa jarri dabe, ziberseguritateari buruzko kontzientziazioa eta sensibilizazioa sustatzeko. Batez be, ume eta nerabeen inklusiotik, anistasunetik eta tolerantziatik abiatuta. Bertara zentrora jo dugu eta bertan daukagu hain zuzen be Eriz Lopetegi, bera bertako teknikaria da eta gai honetan lan egiten dago. Eriz, egunon eta ondo etorria? Egunon, kaixo. Zelan gabiz? Oso ondo, kazu? Ondo be bai. Bueno, Eriz, konta iguzu. Bueno, hasiko gara kontatzen, esan dute Basque Cybersecurity Centerrera goazela. Zelako erakundea da zuena eta non zago kokatuta? Bueno, gure erakundea da Euskadi Jaurlaritzak Euskadin zibertasuna sustatzeko izendatu duen erakundea da eta Arabako Parke Teknologian kokatuta gaude. Zagose, Arabako Parke Teknologikoan, ez da? Eta Eusko Jaurlaritzaren menpe zagose? Hori da. Bueno, zelako kanpaina da, martxan jarri dozuena, zibersegurolak izatera animatzeko jentea. Ziberrean, zibersegurola. Hori da izenburua, ez da? Hori da. Kasu honetan, 12 hilabeteko kanpaina jorratzen ari gara, hilabete honetan hasi gara, eta kanpaina hau, esan duzun bezala, kontzientziazio eta sentsibilizazio kanpaina da, nerabetan oinarritutakoa. Pantalla hau, Pantallas Amigas erakundea eta Twitter sare sozialarekin laguntza egiten ari gara, eta baita ere, beste euskal eragile eta erakunde batzuekin laguntza izango dugu. Eriz, zer ikusten dozuzuk interneten erabilera? Gaur egun geroago eta gazteagotan hasten da internet erabiltzen eta askok ez dakite horrek dakarzen arriskuak, zelan ikusten dozue hortik zentro horretatik gai hau? Jaiota izan laster, interneten agertzen dira ume ugari, argazkiekin eta hortik aurrera interneten konexioa edo umeekin guztiz lotuta dago, ez da? Lotuta dago, bai. Hau da, jaio bezain laster internetekin konektatzen gara. Hala ere, gure internetaren arriskuak zeintzuk diren ez dakigu eta hau da arriskurik handiena. Adibidez, argazki bat igoten dugunean ume batena, hori argazkiak gero hortik internetetik entzia oso gatsa da, ez da? Bai, oso zaila da. Internetean igotzen dugun gauza guztiak hor gelditzen dira edonork hartzeko edo ikusteko ahaleginekin. Kasu honetan, hori, ez bakarrik argazkia, baizik eta idazten dugun guztia, konpartitzen dugun guztia, me gusta guztiak edo like guztiak, baita ere hor geratzen dira grabauta, eta, ez dakigu noiz, baina norbaitek ero informazio horrekin zertxo bait txarto egin dezake. Edo zer egin lehik ez, hobeto esateko, ez da? Hori da. Hori da. Bueno, eta zergaitik jarri dozue martxan kanpaina hau, ze helburugaz? Eta zelan burutuko dozue? Pandemia dela eta interneten erabilera areagotu egin da, hori ikusi izan dugu, eta, haurtzaroan eta nerabezaroan zibertasunari buruzko kontzientziazio eta sentsibilizazio falta ikusi izan dugu. Horregatik atera dugu kanpaina hau. Eta kanpaina hau zelan egingo duzue? Uste dut iraungo dagoela, 8 hilabete da? Ez, 12 hilabete, urte betekoa, ez da? Eta hori hile bakoitzean zelan egingo duzue? Zelako kanpaina da? Zelan ikusi ahal izango dabe gure entzuleak, zelan konturatuko dire kanpaina bat egiten zagozeela? Twitter bitartez publikatuko ditugu irudi eta mezu batzuk hilabetero
topik edo kasu honetan kontzientziazioko atal bati buruz. Kasu honetan, hilabete honetan, saretin arduratsuarekin hasiko gara, eta hortik aurrera beste gai batzuk jorratuko ditugu, adibidez zibertasuna bideojokoetan, ziberbizikidetza positiboa, desinformazio eta gezurrak, tolerantzia interneten, halako gaiak. Sarentin bera zer da? Kasu honetan, irudiak interneten konpartitzea. Hau da, kasu honetan, era egokian edo era egokienean egiteko tip batzuk edo ditugu. Eriz, zeu gai honetan aitxua zaren eskero, konta iguzu, zelan izan gaitez seguruagoak interneten, zelako ahulkoa luzatuko zeunkez, esan dugu moduan gero eta adin txikerragoan hasten dira internet erabiltzen, eta, ez adin txikikoa bakarrik, geube bai, zelan ibili aldugu seguru hau interneten? Kasu honetan, informazioarekin zerikusia dauka gehiena. Gure informazioa da, gure altxorrik ederrena, hau da, segurua izan berda, eta gure informazioa ondo gorde behar dugu, eta interneten kontuz ibili behar gara ze informazioa zabaltzen dugun, eta nori. Hau da, zibersegurtasunean hasierako laguntza gehien lagunduko bigun tipo edo Bai. Hortxe dago martxan zibersegurolak izaten animatzeko ekimena, ziberrean zibersegurola. Twitter bidez jarraitu ahal izango dugu orduen zeuen kanpaina hau, ez da, Eriz? Bai, gure sare sozialetan eta baita ere Pantallas Amigas sare sozialetan eta Twitteran bertan beste erakunde batzuk baita ere gure kanpainak zabalduko dute. Ziberrean zibersegurola ekimena. Eskerrik asko Eriz Lopetegi gurean izatearren eta hurrengo batera arte ondo izan. Zerregatik. Agur.